Naturaren erdian, Iturrarango lorategia. Gaur, inoiz baino loratuagoa, mundu osoko lore bereziz bete da. Landare berezia dela esaten dugu, ez diela ohiko lekuetan aurkitzen. Herritako lorategi edo jardin arruntetan ikusteztien gauza guzti hemen. Genero guztietakoak, handiak eta txikiak, berdeak edo koloretsuak, lurrintxuak ere, baina ikusgarriak denak. Hosto zuriskako arali hau esaterako behin bakarrik agertu da. A partir de là, on l'a capté et développé. Su origen es australiano y se agarra a los troncos de los árboles. No necesita casi nada de tierra para crecer. Giroan erabat murgilduta 100 kalore zale. Mapa eskuan, erosketa gurdi hartu eta izen arraroz beteriko landare zerrenda erostera. Hemos cogido peonías y alguna clematide. Frutarbolak eraman izan ditugu hemendikan eta gustora. Bai, zipresa behar dut. Jardinen jartzeko eta batzuk gusteldu zaizkit. 2 hektareako lorategi handi honetan, loreak bakarrik ez, haziak ere eros daitezke, gero norberak bere etxean landare berezi hauek ereiteko. Frantziatik, Espainiar estatutik eta Euskal Herritik bertatik etorri dira 57 lorezain bere loreekin. Tarekin itzein dezakezu, variedade bat, nola lortu, nola zaindu, eta inklusibe kontatzen dio nola berak hartutako bulboa edo hatzia iztiola erten, eta orduan nola egin dezakeen hori hobetzeko. Lorategian pasioa eman da etxera buelta, poltsak apaingarri berriz beteta.